Da, hementxe berean, kilometro aldaketa 1.800 kilometro pasa eginik korrikak apirilaren 4an abiaturik Garesetik, bere bidea segitzen du apirilaren 14an helduko baita Gasteizerat. Korrikanun kanaldudehan Bakion gira beraz gaur, eta herri unek ere merezi du zinez ezaguna izaitea. Amets Jauregi Zahar, alkateak goizuntan errandaukun bezala. Egunon. Egunon. Zuzira Amets? Bai, ninaz. Bakioko auzapeza edo alkatea. Bai, ninaz. Zurekin egin behar omen dugu Bakioren bisita. Bale. Baduzu, denbora pixka bat Bai, guretako? bai, guazen. Hau da Basigo auzoa, da Bakioko auzorik zaharrena, eta hemen jaiotzen da gure herria. Hemen ikusten duzuen moduan dago eliza, eta honek erakusten du, Bakio rurala izan dela, beti herri nekazari bat izan dela, eta itsasoari begira beharrean, lurrari begira bizi izan den herri bat dela. Eta hau da txakolina egiteko martx onduak edo nola? Hori da, bai, gaur egun, Bakio lehenengo sektorean famatua da bere txakolinagatik, eta hone dira urte asko dekiesan parrak, matxak. Ikusten dugu, hauek zaharrak direla, eta hemen inguruan badira hainitz txakolin egileak? Bai, dauz, gaur egunean hiru txakolindegi handi dauz. Benan, jendeak, biztanleak egiten du bere txakolina? Bai. Baserrietan egiten da, lehen Bakion egiten zen txakolina etxerako ardaua zen. Baina gero ja, produkzio handiago egin zen, eta gaur egunean badauz baserri batzuk mantentzen deuriela ohitura hori etxerako txakolina egiteko. Espero dugut egun jastatuko dugula, are guazen! Hau da Bakioko beste leku historiko bat. Bakiora lotu zen 1927 urtean, herri galdeketa bat egin zen, edo oso galdeketa bat egin zen, eta erabaki zeudien Bakiora lotu behar zirela udal kudeaketa errezagoa salako auzoarentzako Bakion Bermeon baino. Eta nola deitzen dau? Hau da San Pelaio auzoa eta San Bermeokoa. Ados, eta geroztik Baki hori lotua da? Hori da, 1927-tik. Eta herritarrak bizi dira hemen? Bai, egia zen, gaur egunean badeko bere nortasun propioa San Pelaiok, askotan esaten digute eurek ez direla Bakiokak, eurek direla San Pelaiokoak. Eta hemen inguru honetan Lemoiz han urgun ikusten da? Bai, zentral nuklearra izan behar zen ura, Lemoiz, oraindik han dago irudia, bai. Eta urnarat udan eta jende asko etortzen da? Bai, ganera hau gaur egunean bihurtu da gaztelugatzerako atea. Orduan, gero eta turista gehiago dator, San Pelaioko parrokia ikusten eta ingurua ikusten. Hemen Bakio gainaldean gira, izetxun. Bai, hau da, 3. lekue erakusteko eukido dana, eta da, auzo ruralatatik, Bakioko bilakaera argi erakusten duen irudi bat erakustera, ez? Esaten deure dela Bakioko bizta oso polita, ikusten dalako Gaztelugatxe, Aketxe, eta gure hondartza Bizkaiko handiena. Ederrena, guk hori izango dugu. Eta iruditzen da, garrantzitsua dela hau erakustea, batez be ikusten dalako zelan handitu dan eta zelako inpaktu auki duen etxe bizitza garapenak gure herri rural honetan, ez? Hainiz etxe bizitza eginda hori. Azken urte hauetan eraiki da hainitz.
Bai. Baina, gutxika, goaz barriro bere gure lurraldeagaz edo gure lurragaz, barrio lagun egiten, eta apur bat berreskuratzen espazio berdeak, eremu berdeak, eta bar. Nola egiten duzue, herritarreri galdeginez, Bai, zer dioten, nola... Hori da, egin dugu herritarrekin batera, parte hartze prozesu luze bat egin dugu, lurraldearen inguruan hitz egiteko, eta erabaki dugu, urteetan diseinatu zuten, urrengo urteetan egiteko 1900 etxe bizitza, horreri ez etxe esatea, eta askoz etxe bizitza gutxiago egitea, eta apur bat pentsatzea, bakioren garapenean eta bakiotarren garapenean, eta esain beste kanpotik etorri aldan jendearen garapenean, ez? Orduan, zu ez zira itzuliko gure mankizunerat gaur, korrika egin nahi baituzu, hori da? Bai, hori da. Alkateak zenbat kilometro egin handitu? Niri tokatzen zait, udalaren kilometroa egitea, eta, printzipioz kilometro bat edo kilometro erdi egingo dut, guk naiz eta kilometroka egon zatituta, herritarren elkartekin batera egiten dugu lan, auzolanean korrika egiten dugu, eta, egingo du korrika. Zati bat, bai. Mire esker, denbora pixka bat pasaturik hala ere gurekin, telefono deien artetik, bakio pixka bat hobeki ezagutzen dugu orain, eta itzuliko gira. Bai, eta niretzako placer bat, zuei erakustea bakio. Bai. Mire esker, izan utza? Zuri, agur. Aio. Agur. Korrikanon kanaldu dehan, eta bai, gu Bakion gira. Bakion, baina iduriz, korrika oraintxe ateratzen ari da Mungiatik. 1800 eta 2 kilometroan da, eta unarat heltzeko oraindik 6 kilometro baditu. Baina lasai, guk baditugu hemen, herritarrak gure inguruan, baitakigu auzapeza amets joana dela korrika egiterat. Ordean, atseman dut hemen handere bat, ator biziki ederrarekin, guk emanez haiek bizi. Saioa goikoitxea zira. Bai. Eta esplikatzen daukuzu, pixka bat zer egiten duzuen, uste dut kuadrilla batean edo lagun talde batean etorri zaretela korrika egiterat. Hori da, bai. Zer egiten da, zer da elkarte hori? Lagun talde bat gara, eta bizitzak eramandako egoera ezberdinak direla eta sortu zen elkarte hau, sortu genuen elkarte hau. Guretzako oso garrantzitsua da jendea informatzea. Zeri buruz nahi dugu guk jendea informatzea. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu egon daiten zelula ama doaitza gehiago edo ezurmuin doaitza gehiago. Badakigu odol emaile piloa dagoela, baina hainbat gaixotasun daude, batez ere adibidez leusemia, ama zelulen bidez edo ezurmuin doaitzaren bidez sendatu daitezkenak, eta gure helburu bakarra da jendea eta gehien bat gazteak informatzea. Abisua, pasaraztea, eta nola pasatzen da, jendeak zer egin behar du. Badakigu odola emaiteko, joaiten gira zentro batetarat, odola emaiten dugu, eta odol hori erabilia da osasun zentroetan adibidez. Zuen kasuan, nola egiten da? Gure kasuan badago adibidez ospital ezberdinetan leku espezifiko bat, non informa zaitezken horren inguruan deitzen duzu eta bertan ematen dizute ordua. Eta basoaz ospitalera, ordu horrekin, bertan azalpen guztiak ematen dizkizute, eta gero egiten dizute analitika simple bat. Ez da sofritzen. Ez da jendeak pentsatuko du. Sofrituko dut, xista bat izanen dut. Ez. Jendeak beldurra dio, baina gauza bai oso zaila dela norbaiten parekoa edo norbaiten aldekoa izatea. Oso zaila. Mundu mailako banku bat dago, eta gehiengoa ez dute deitzen baliogarri zuertatzen ez delako. Beraz, behin onartu ez gero zure bai, egiten dizute odola analitika bat, eta horren bidez jakin dezaketen orekin zaren baliogarri. Kompatibilitate historio horiek bat komplikatuak dira. Bai. Beraz, behin zure xertua egin eta gero etxera sartzen zira lasai. Bai. Eta guaitatzen duzu. Hori da. Eta agian gertatuko da egun batez, bai. Norbait beharretan izaitea. Hori da, eta orduan... Mundu mailan erraiten duzu. Bai, mundu mailan, eta orduan deituko zaituzte zure inguruko ospitaletik, eta joango zara, eta ana saltzen dizute, baina benetan prozesua ez dela mingarria, eta ez dela jendeak pentsatzen duen gain
beldurgarria. Aldiz, zinez lagungarria dela. Oso, ze badaude hainbat eta hainbat gazte, lagun, ume, aukera bakarra, sendatzeko aukera bakarra hori dutenak. Eta gertatu zaizue, kuadrilan edo lagunen artean? Hori da, guri gertutik, eta gainera mutil gazte bat, suertatu zen gaixorik leusemiaz, eta holan ezagutu genuen, guk ere ez genuen ezagutzen, eta pentsatu genuen, hau pena, jendeak ez ezagutzea, zein erreza den, eta gure kasuan egin genuen laguntzearren eta esen suertatu. Baina, ondoren datozenak ia suerte gehiago duten. Espero dugu baietz eta zuen mezua, zuen deia entzuna izanen dela korrikaren bidez. Beraz, etorri zarete guziak olako ator batekin. Hori da, bai. Horretaraziko dugu, guk emanez, haiek bizi zain polita den zuen lema, eta hala ere, bizkarriko ezarriko duzu. Hori da, bai. Beti, korrikarekin elkarrekin, euskara eta ezurmuinaren alde. Eta kilometroa hartu duzue? Bai, hartu dugu. Zenbat garren kilometroa izanen da? Hartu dugu hemen sarreran, zintzirin hartzen duguna. Bikain. Eta zenbat zarete? Gaur ez dakit askorik hurbilduko den, baina bagaude adin ezberdinetakoak eta nik uste dut 10 bat edo hurbilduko direla. Eta ze sentsazio horikin zira hor momentu honetan, korrika egin aintzin? Urduri baina posik. Uste dut aukera ona dela, aukera polita dela gazteen aurrean ere mezua zabaltzeko. Eta osasunean girelarik, importanta da ere besteri pentsatzea. Hori da. Mil esker handi bat saioa. Mil esker zuri. Gure ganat hurbildurik eta espero dugu bai, zuen mezua entzuna izanen dela mundu guzian. Mil esker. Eta euskaraz. Bai, hori da. Gore esmenak, korrikanun kanaldu dehan, hemen gira beraz Bakioko parke polit juntan, sartzean eta jendea hemen bildu da, jende hainitz eta hainitz, ohartuko zirezten bezala hemen ageraren egiten ere badakite. Goiztian ikusi duzue, Bakio herrian ibili gira, bisitatu dugu Bakio herria, mena ohartu gira hemengo jendeak kanaldude ezagutzen zuela. Eta bai, 2017ko ustailan kanaldudeko ekipagoaga etorri zen onarat, ekimena filmatzerat. Horreitzirezte ekimenaz? Ekimena presoen aldeko itsas zeharkatzea. Bilbotik Baionarat. Eta lehen etapa hemen egin zen Bakion. Pascal Elgar urbildu zelarik herritarrak ere hor ziren. Eta proposatzen dautzuet berriz ditea ekimena zatitxohunen ikusterat. Horroituko gira Bakion ze girua izan zen. Frango egun poliki pasatu da. Kausipen bat, lehen eta parentzat, poza handi bat, ikustia multxo bat bildia zela. 50 pertsona errezebitzeko eta presoen sustenguz bildia zirela, musika eta guzti eta zinez plazer handi bat. Bihotza berotzen du eta hor hartzen iz proiektua konkitzen duela eta espero dut halako jarrera izanen dela eta jarrera izanen dela beste leku batzutan ere. Korrikanun, kanaldudean, Bakion, eta bai, hainitz jende gure inguruan, eta gazte hainitz, haur eta gazte denek telebistaren aintzinean agertu nahi. Beste herritar bat urbildu zauku, hemen, guaitan, korrikaren egiteko guaitan, zuzira herritara, Aina Mari, nor zira, Bakion sortua zira, baina urtetan kanpoan egon zira, eta ez duzu euskara galdu, entzundutanaz. Beraz hori, hartu mikroa ongi, nor zira? Bueno, ni bakiotarra naz, isetez, emetik eskondu barri, joan nintzen Madrilera bizitzera, handi gero munduan zehar, Argelen, Egipton eta hortik bizitzen naz, beti mantendu dute euskera, eta nire seme alabak euskaldunak dira. Gu etxean beti etxen isen dugu
edo zein lekutan euskeraz. Munduan ibilizira, munduan zehar ibilizira, nola egiten da Euskal Herritik kanpo ez ahazteko hizkuntza? Bakarrik kontuan hartu behar dugu euskera dela gure hizkuntza eta gu galtzen badugu galduek garela. Nik seme alaba euskaldunak daukodaz eta non nahi euskaraz egiten dabe. Egan nahi du, familia transmisioa mantendu duzuela, baina behar dela nahikaria, borondatea, eta gero nola egiten da? Euskal Etxeetan ibilizira, han egiten ziren, nola egiten da? Ez, nire seme alabak etzeko euskeri edeke. Etxean egin ixendogun euskera, hori baino ez dauke. Gero eure beran aldetik, hori, ikasi dabe, ona etorrita gero, danok etorri gara bakiora, barriro. Eta hor alfabetatu dira apur bat, baina eurek dakien euskeri da nik irekatzetakoa. Eta bizkaieraz, Bizkai utza. Bizkaieraz. Hori da nik dakitana. Eta itzuli zarelarik, bakiorat. Bai. Zer aldaketa izan da zuretzat? Hizkuntza aldetik adibidez. Hementik joan zinelarik herri euskalduna zen. Bai. Itzuli zirelarik ere bai. Bai. Herri euskalduna da, pastan dana da, jente pilo bat etordala, euskalduna ez dana, baina holanta guzti, ni pentsetan dut, herriak euskeraz egiten deuela. Beti ez, hori, erderak indarra handia dauka, baina guk euskeraz egiten dugu, bai. Betikoa da eta korrika segitzearekin ere leku guztietan entzuten dugu gauza berdina, ezagutza badela, baina erabilpena nahiko apal. Bai. Beraz, zu bezalako bat entzutearekin, jendeak pentsatu behar luke, erabili behar dela. Nola egin gazteek erabildezaten euskara? Maitatu, baina. Hori da. Gogoan euki behar dozu, zu galtzen badozu euskera, galduta dagola. Eta ez galtzeko norberak egin behar deu alegina. Maita ezkeron, eine egiten da. Ze sentsaziorekin zira oraintxe, korrika hurbiltzen ari delarik bakiorat? Ni posik nago, hau jentetza ikustez posago ondino, eta ia danon artean egiten badugu bakio herri euskaldun utza izatea. Eta ez bakarri bakio? Bueno, bai egu hasi behar gara, etzetik herrira, eta herritik mundu guztira. Hara, zemezu polita. Eta nuntik nora joanen zira? Eginen duzu ala ere pixka bat korrika? Nik egiten dut gasolineratik Armintzako gurutzera arte. Eta beroketak egin dituzu? Ez, gogoa gaziten dut eta beroketarik ez dut bier. Motivazio guzia? Hori da. Bikain. Urduri nago, hori, eitxeko nik nire zatia. Jendek ez dute ulertzen erraiten delarik urduri izaitea korrika egiteko. Urduritasun hori nola esplikatzen da? Emozioaz bestalde, hori da? Hori da, emozioa. Eta gogoa, hori, gogorritxateko, euskeraz egiteko, herri euskaldun eixeteko, alegin guztien min behar dugu. Bibazu, uste dut indar handia eman diguzula. Mil esker handi bat, Ainamari, hementik pasaturik, eta usten zaitugu, korrika hurbiltzen ari denez. Banoa. Korrika on eta sarri arte. Eta eskerrik asko etortiarren. Bai, hola gertatu da, korrika nun kanaldudehan, badakizue kanaldudek segitzen duela korrika marregunez, eta gauero, zazpi horrenetan, plantatzen, instalatzen girela korrika iraganen den herritik. Eta laster unarat etorriko da, 1800 eta 9 kilometroa hartuko baitute, laster guraso elkartekoek gure aintzinean. Eta etorri. Unarat, ikusten dut hurbiltzen ari zirela, eta ari nintzen aipatzen guraso elkartea, pixka bat aldatuko dugu gure programa, kasu nire ondoan sartu. Goizuntan izan gira eskolan, hemen eskola bakar bada, bakion, eta lehenik proposatzen dautzut joaitia eskolako erreportaiaren, eskolan egin ginuen erreportaiaren ikusterat, eta gero zurekin solastatuko gira sarai. Badakit, zuzira guraso elkarte kidea, baina nahi balima duzue bai, eskola bakar bat da hemen, bakion, eskola publikoa, eta begira ze erreportaia egin duguno.
Aide, korrika, ala zankoa. Aide, korrika, arraio pola. Aide, korrika, dida korrika. Aide, korrika, behonde igula. Urkitza eskola da Bakio herriko eskola bakarra, eta hemen ditugu 200 ikasle inguru, 200 ikasle inguru, eta D eredua, beraz, gure arlo guztiak ikasten dira euskeraz. Korrikan, ez dakit bizirik ailegako nazen korrikan gunerako. Hau, Marta! Txikienak eskola honetan dira 2 urtekoak, 2 urteko aurrezkuntzako lehen zikloko 2 urtekoak dira, eta hemen daude 6. mailara arte, 12-13 urtera arte. Eta gero ja, Mungira edo beste eskola batzuetara. Gure ikasleak gehienak Mungiko eskolako edo Mungiko institutora edo inguruko beste leku batzuetara joaten da. Eskola honetan proiektu pilu bat daukagu, batzuk daude hizkuntzigaz lotuta, beste proiektu batzuk zientziekin lotuta, eta proiektu desberdinak bakotza bere arloetan hizkuntzatako proiektua. Batez be euskerazko proiektua daukagu ikasturtien zehar, egiten dugu euskera bultzatzeko ekintza pilo bat. Eta daukagu arautute, lehen hirulebetien gauze bat, 2. hirulebetien beste gauze bat, eta 3. hirulebetien beste gauze bat. Eta helburue beti da ikasleak motibatu, ikasleak euskaraz jolastu, ikasleak arlo pedagogikotik aparte ekintza desberdinak egiten dira. Umeak motibatzeko euskaraz egiten. Beti egiten dugu korrika txiki, herritik korrika benetako edo nagusien korrika pasatzen denien egun berien egiten dugu korrika txiki goizean. Eta parte hartzen dute danak txikiak urte bikuetik hasita 6. mailara arte. Ainitz lekutan biztandena korrika iragaiten den egun berean egiten da korrika txiki, eta plazer handia dute txikita erakaslek, baita burasuek ere, kanaldude agertzen delarik irudi batzuen egiteko eta erakusteko zein ongi dakiten korrika egiten, ze motivazio den ere eskoletan korrika egiteko, euskararen alde egiteko. Ez hala, Sarai Kanpo, zuzira Urkitza eskolako guraso taldeko edo elkarteko kidea. Bai. Ongi etorri gure emankizunerat. Ikusi zaitugu goizuntan, zure umeekin ere? Bai. Eta ongi pasada korrika zuretzat? Bai, azken egun berezia da denontzat, eta goizean korrika txiki umeentzat oso momentu polita da, eta gurasoentzako ere bizitzeko aukera ederra. Ba, ikusi dugu ainitz guraso hurbilduak zirela, beren ume txiki-txikiekin ere, pentsatzen dut ondoko urteetan ere izanen dela aur ainitz. Bakion, azkenean aski gazteak dira hemen familiak. Badakizuzuk zenbat familia bizi den Bakion? Familiak ez dakit, eskolan 206 ume dauzkagu eta 140 familia inguru gara elkartean. Uste dut, hauzapezak goizonetan jandigula 2009 bat, 2008 bat? Bai, biztanleak urtean bai. Eta azken urteatan ume piloa jaio da, eskola txiki geratu zaigu azken urteotan. Bai, eta ikusi dugu, saioa, ikusi dugu bai bi aldarrikapen bazinituztela goizonetan. Bai. Beraz, bata oraintxe berean aipatu duzu, eskola txikiegi. Bai, azkenean ideia daukagu Bakioko eskola txikia dela, baina Bakioko eskola berez ez da txikia. Txiki geratu zaiguna eraikina da. 206 umerentzako espazio txikia da, eta orain jakin dugu duela gutxi, eskola handitzeko oso gutxi falta zaigula. Oso gutxi falta, zer egan nahi du? Bueno, Jaurlaritzak bete du bere planaren barruan, eskola laizter handitzeko plana aurrekontuen barruan dagoela. Orduan, emetik gutxira, eskola handituko digutela ia seguru. Beraz, hori lehen erronka irabazten ari zireztenak. Bai, eta behin jakin da eskola handituko digutela, gure bigarren erronka da, bueno, jake eskola handituko diguten, eta orain momentu honetan ez daukagun sukalderik gurean, etorkizunera begira,
sukaldea eskatu nahi diogu Jaurlaritzari. Nola egiten dute aurrek momentu honetan, kanpotik sagarazten dituzue bazkariak? Hori da, orain catering batek ematen digu zerbitzua, baina guk lortu nahi duguna da catering zerbitzua momentuz hor mantendu, baina gure sukalde propioa eduki. Modu horretan, bermatzen dugu umeek bertoko produktuak, bertoko elikagaiak eta bertoko ekoizleak hornituko dituztela. Funtsean ikusi dugu goiz honetan, korrikatik landa aurreri eman dituzuela barazki edo fruituak ikusi ditugu, ogia, gian bertako ogia ere bai. Hori da, gure apustua da umeek uler desatela ez dela bakarrik jantokian ondo jan behar. Eskolatik kanpo ere, elikadura osasuntzuak daukan garrantzia, eta eman diegu fruta, txokolate beltza eta Bakioko bertako ogia. Beraz, bi aldarrikapen, bat irabaztekotan eta bestea... Hortze, erronka, guretzako erronka handia da, baina uste dugu lan eginda eta familia guztien elkarlanean, lortuko dugula. Eta euskara, hemen ere beste leku hainitzetan bezala, eskolan ibiltzen girelarik entzun dugu erraiten. Erakaslea, kasu, egun indar bat gehiago egin euskaraz aritzeko. Korrika egunean ez dugu entzun nahi erdaraz aritzen, eta ez da bakarrik Bakioko eskolan hori, denetan da. Beraz, eskola barnean euskaraz aritzea, baina eskolatik kanpo ere euskaraz aritzea importanta da eta aurrentzat ere bai. Guretzako hori aspaldiko borroka bat da. Egia da Bakio berez aspaldi herri euskalduna zala, baina Bakio hasten joan danean, euskaltasun hori apur bat galdu egin dugula, ez? Ematen du... Ematen du, apur bat alboz utzi dugula euskara. Eta ratxalde honetan funtsean izan da hemen ikusgarri bat, antzerki bat, zer zentzusen hori, batzu ikusiko ditugu ere, ikusten dugu hor lehenik. Ara, Bizkarrikoak saltzeko eta jendea hurbildu dela, lasterka petuen erosterat, oraino gelditzen baldin badira. Zuk ere falta duzu? Bai, ni faltan daukat, baina norbaitek erosiko dudala uste dut. Espero duzu. Bai, beraz arratsalde honetan hemen berean izan da ikusgarri bat, ikuskizun bat euskaraz. Bai, normalean egia da udalak euskararen aldeko gauza pilo antolatzen dituela eta ikusi duzuen bezala jende nahikotxo animatu da eskolatik kanpoko ekintzetan euskara bultzatzera. Hori zen jule ikuskizuna. Bai, eta oso antzerki polita izan da, bai txiki eta bai gelduentzako ere. Eta nor dira horiek, norzu dira, ikusten ditugu hori irudi batzuk, bai, eta ikusten dugu ezkerpareta bete-betea zagoela, pentsatzen dut familiak etorri direla beren umeekin. Nundik etortzen dira eta ezagutzen duzu pixka bat taldea, zer zen, antzerki bat? Antzerki talde bat, baina ez dakit nundik datozen egia zen, ez dakit. Eta aurrentzat egina zen? Bai, aurrentzako. Baina, helduentzako ere puntua eukidu, Bai. Bai. Eta irri egin duzu pixka bat? Bai, asko, oso ondo. Ongi, zoaz, lasterka ikusterat. Herrik asko. Ongi da, mil esker pasaturik, ikusten dugu, eta bai, jendeak nahi ditu Bizkarrikoak erosi, eta atzo entzun genuen ere, Bizkarrikoak tipitzen ari zirela. Eta hori zirez, marka ona da, horrek erran nahi du ere, euskararen alde, hainitz Bizkarriko saldu direla. Eta hau ona da, ondoko egunetan dudarik ez, aekak behar duen guzia, bilduko baitu, espero dugu, korrikahunen bidez. Ara, ikusten dituzuen ere gibelean, jendea metaturik, eta haurrak biztan dena kamerak ikustearekin hurbiltzen ari direla. Ikusiko ditugu, irudietan hor, familiak ere itxoiten ari, eta hori zen arratsalde honetako ikusgarria, antzerkia, zatitxo bat, usten zaituztet begiratzen, ama familiakoak, eta oraintxe genuen gureki sarai kanpo, eta ikusten ditugu oraino, eta hurbildu zauku bai gure gomita, ondoko gomita mil esker etorririk, ekaitz zira. Ordean, mikroa beharko duzu zen eta lanetik heldu zira segidan. Bai, hori da. Tabernan ari zira lanean, entzundutanaz. Jente gitzi egondaz, jente guztia hemen dago. Eta ez dutukan denborarik zuri esplikatzeko baina lasai, beharko duzula hola mintzatu zen eta ikusten duzu hemen hainiz jende bat. Bale. Eta entzun behar zaitut. Bale, oso ondo. Ekaitz, zu ari zira lanean taberna batean. Bai. Eta esplikatu baduzue hor elkarte bat. Horiz, da merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu elkarte bat, ondala urte asko,
eratu zana, eta, bueno, hasieran batez be ideia zen kultur eskaintza zabaltzea herrian, orduan esan lar zabala, eta, bueno, alan hasi zen, holan hasi ginen egiten Oktoberfesta, holan hasi ginen egiten San Silvestrea bebai, eta hanbe geuza. Gero ja hasi zen San Juanen asuntoa eta turismoa gero eta gehiago hasi zen torten herrira, orduen beste ideia bat zen zabaldu ez bakarri jente auki udan, baizik eta urtea osoan zehar. Entzun baitut urtean zehar 2000 bat biztan le direla hemen, baina udan 5.000 izaiten direla. Claro, orduen herrirako hori da aldaketa itzela, ez? Bai zerbitzuen aldetik eta gutzako bai, ez? Tabernatan lan egiteko aparkalekuak eta... Eta saltegietan ere, nahi du, neguan badakite gutxi gora beraz zenbat behar den, udan zailago da. Horize. Beraz, zuen helburua da jendea erakartzea azkenean bakion kontsumitzerat, hori ulertu dut. Bai, baina hori, igual udatik kanpo eta herria ezagutzeko beste modu batera, ez? Igual udan zatoz eta dana dago gainezka. Hori da. Zerbitzua askoz begatxagoa da ona emoteko, ez? Eta hortik kanpo beste bakio bat ezagutzeko bai, ez? Aukera bat. Eta elkartean zenbat bazkide zaudete? Buruz dinotxut uste do garela 13 Badakit gure eskualdean, Ipar Euskal Herrian, batzutan olako elkarteek eskaintzen dituzte txartel batzu, adibidez, kontsumitzeko lekuan bertan, edo deskontuak egiten dituzue. Olako gauzarik pentsatu ote duzue? Eukidogu buruan, baina oinarte ez dugu egin horren gainen, ez ebez. Oin gabiz pentsetan egitea igual rafiasko boltza batzu, plastikoa dala eta kenduen berda merkatutik, eta jentea kontzientetako, ez? Eta hori gabiz pentsetan, igual beste aukera bada hori tarjetarena, eta bueno, horretan gauz. Aldiz, parte hartu duzue Euskaraldian. Komentazazu hori pixka bat, korrika da biztan dena Euskararen aldeko besta handi bat, baina Euskaraldia ere izan zen bestaren aldeko ekimen polit bat. Bai, oso polita izan zen, uste dut udaletzetik urten zauen ideia, bakioko elkarteak bideo bat egiteko, zehozer animatzeko, ez? Deialdi bat egin zuten. Deialdi bat, hori ze. Eta orduen, gugaz kontaktuan jarri ziren, eta, hasieran, ez da erreza ez, martitzen zuri baten goizean zehozer, holan ez, dantza eta kanta, eta hori egitea, ez? Eta jendea biltzea ere, egitarra biltzea Euskararen alde. Baina, bildu ginen, eta uste zehozer txukun urten zauela. Eta egin duzue bideoa, izan dira 4-5, uste dut errian, 4-5 izan dira, eta zuek irabazi duzue. Ez, irabazi dugu aita eta aman elkartea, eskolako elkartea, guizan gara bigarrenak, baina oso gertu bili gara, bai. Eta? Ondo, oso gustora, oso ondo pase gendun, eta, gero ikusten duzu jentea herrian, zelan esaten da, zelango harrera auki deuen, ez? Erakarri du jendia ere Euskararen aipatzera. Hori da, azkenean herriko jentea gara, denok ezaguten gaitu, ez barran atzean zagoz, orduen jenteari guztetan jako ziria sartzea, bai, ez? Eta gusten zaituean dantzan eta besti, eta... Bikain, bibazuek, bibazuek, eta prest segitzeko eta prest distantean korrika egiteko. Baina artean nik proposatzen dautzuet, hemen bakion Euskaraldiaren kontu utzela eta egin zuten bideo honen ikustea. Pausa txiki bat, koazen? Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Hartu kontrola, aukeratu rola, esaidazu nola. Aukeratu rola.
Ditzagun begiak eta bibelarriak zabaldu, nire hautsak bihotz barruan dudana esaten aldu. Euskaraldia bertan da, ni hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, narabilena, biziala sortzen da. Ni hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, narabilena, biziala sortzen da. Ni hemen nago ni, Euskaraldia bertan da. Hau, narabilena, Euskaraldia bertan da. Hartu kontrola. Euskaraldian ginen hor ze giroa zen ere Bakion, baina ekaitz ikusi zitugu dantzan. Bai, guztetan daz, egia esan da. Ez dut egiten asko, baina bai, guztetan daz. Nire amak asko egiten dau, eta, bueno, zeuen, eta neuri be asko guztetan daz, egia esan da. Euskarak denetarat ere maiten gaitu. Ez duzu uste? Bai, beharrezkoa, ez da? Beharrezkoa. Eta pozik, eta hori da. Indar berriturik izan behar dugu. Bai. Nun eginen duzu korrika, eta oraintxe? Printzipioz ez naz egon korrika egiteko, ze hernia bat dekot, eta egon naz, laguntzeko apurbet, baina ez korrika, tarte luzean ez bez. Baina molde guziz, alda sustengatzen alda. Bai, batzutan ezin da korrika egin, baina, bide bazterrean, jente animetan, eta lagundu, eta motivatu jendea, eta bikain. Mil esker handi bat, ekaitz hementik pasaturik, suerte hon zuen elkarteari, espero dut jendea etorriko dela, urte guzian, ez bakarrik udan, Bakiora, merezi baitu zuen herriak. Eskerrik asko zuei. Izan untza, eta ikusiko zaitugu orgaindi. Bai. Urrupaldi bat edateko. Korrika nun Kanaldudean ikusi dugu furgoneta pasatzen, pentsatzen dut korrika hurbiltzen ari dela onarat, Bakiorat, 1800 eta 900 kilometroa izanen baita justu gure aintzinean, eta jendeak pazientzia hartzen du. Badaki beranta pixka bat baduela, baina ez du importarik, eta gainera eguraldi oso polita dugu, beraz goza dezagun. Gozatzen dugu ere korrika gau guziz, korrikako komunikazio taldeak egiten daukun aipamenarekin. Uste dut, barda gauean Barakaldon zirela, eta goizuntan Bilbon izan den giroaz ere zerbait ekartzen daukula oraintxe, Arantxa Idiederrek. Txoi momentuak. Alo. Listo. Ea Iker, gurekin, Amaika telebistatik ere, eta gauntan ez zinen gurekin egia erran, zergatik, kondatu pixkat zure gaua? Barakaldon aurten 12 erditan pasa behar zuelako korrikak, eta, herrian egon behar zan, ezkerraldea euskalduntzen, eta hori bilinean, furgonetan, korrika pixka bat, gorputzak abanta barte, eta gero furgonetan asko unkitu nintzen egia esan. Momentu berezi bat? Nik uste presoen senidek lekuko hartu zutenean eta ikusi nuenean herria beteta ehunka pertsona gaueko ordu txiki horietan oso unkitu da nintzen, negarrak ere bota nituen, malko batzuk, eta polita da zelan ikustea, etorkinen, asturianoen, estremeñoen, gallegoen, eta Espainiar estatuko hainbat jenderen iloba euskaldunak hor egon ginen korrika eta euskaren alde eta euskaraz bizitzeko prest. Kontatu hartzen bat zen diago, Barreizu! Lanokita barre, Hemen txeberaz korrika Bilbon sartzen, Joseba furgoneteroa dena kudeatzen, bakarrik beste lagun guziak bigarren furgonetan dira. Ez dut lagunik. Ez duzu lagunik? Ez dut galtzen?
bai. Kanalduderentzat. Bilbokoa estresa izaiten da, bere pixka bat, olako hiri handi batean? Bada, momentu batzuk. Ongi eta bera korrikara! Solastako ekibea, gora, Euskara Beralde! Bai, korrika hurbiltzen ari da, laster sartuko da hemen herri barnean, Bakion, eta ikusten duzue bidi bazterrean zenbat eta zenbat jende baden. Hemen txirrindulariak, euskaldunak, kirolariak? Bai, euskaldunak eta kirolariak. Nor zidezte? Ni unaz, Bakiokoa. Errandik gute hemen kirola dela zango baloia? Bai, noski, baietz. Eta egiten duzue? Ez, gehiago futbola. Eta zango baloia eta futbola ez da berdina? Ez dakit, zango baloia hemen ez da oso ezaguna, futbola bai. Baina ez dakit. Eta eginen duzu txirrindulaz? Ez, txirrindua honek gehiago, hemen ikusten da txirrindularia. Zuk eginen duzu txirrindulaz? Ez, batzutan bakarrik. Baina segituko duzu korrika? Bai, Bermeo arte. Bermeo arte, zenbat kilometro? 10. 10 kilometro, baina txirrindulaz, beraz hori erresa da, uste dut korrika ginen dela, eta badakizue hemen Bakion korrika prestirela, beroketak egin dituzte arratsalde untan. Atxeman dugu beste norbait eta beroketak egin dituztela eta mezendako lotxatzen zirezte. Zuek neskak, etorri honarat, egin dituzue beroketak? Bai. Erakutsi nola egin dituzuen beroketak. Are, erakutsi pixka bat guri. Hola? Gero? Erakutsi? Laster heldu da korrika, beraz, nola egin duzue beroketa? Ados. Oioi. Are, heldu da korrika. Prest zirezte korrika egiteko? Bai. Zenbat kilometro? 5. Ikusi duzue, ezagutu dute ere kanaldude, haupa Pantxika, haupa Eki, haupa Simun, haupa Kristof. Ikusi dugu gure aintzinean pasatzen ere Alberto, Euskaltegiko langilea, eta zinez hauek lagundu bai gaituzte korrika prestatzen, gure emankizuna prestatzen hemen ere Bakion. Ikusten duzue ze jende uholdea den hemen. Ara, segi irudiak, guk ere joaiten gira, errian barna, hauekin betan, zeharkatuko dute Bakio, eta bazen bai, hainitz jende. Ikusten ditugu, familiak, umeekin, hemen hartu dute gurasoek. Gurasoen elkarteak hartu du, baina badakigu ere, udalak, elkarteak, goiztian entzun dugu ere, osasunaren aldeko elkarteak ere hartu dutela, futbolariek ere bai, beraz, hainitz jende hemen Bakion. Eta utziko ditugu, urruntzen ari baita korrika, gu ere hemen gira. Hala, jendea bide bazterrean ikusi dugu. Hala, eta orain badakizue gure mankizuna bururatzeko, ez da ras bururatua, desafio ikaragarria segitzen dugula asteuntan. Kloka goazen eta bihar izanen gira. Erean 7 horrenetan, ez utsegin. Marilu bez Txomin, kloka korrika emankizuna. Egun ondeneri, beraz gaur, Baionan gira Marilu eta Txominekin desafio berri bat entzat. Eta
zein desafio aterako dugu. Pikzionari galdu zitut. desafioa. Helburua. Enuen dausen zuten. Marrazkien bitartez, albezain bat hitz asmarazi korrikalariei. Bai, barkatu sobera ugu nintzen. Beraz, baldintzak, barkatu, korrika dara. Ez nuen entzuten, ez nekien zertan nintzen. Horrentzat ukan duzu erbela bat, eta igeltxo bat. Ez da grabe. Marilu, prest horrentako? Prest, bai, marrazkilari aski unan izala gaiten aldut. Usatu aniz, mugimenduan lan egiteaz, beraz, bon. Eta zuk txomin? Bertsuara izan bezala, ez da bat eren nire gauza. Baina, ikusten dut erarik pixkat nola lasterka eriden Marilu, biak elgarrekin egitea, ustez zailegi zain da beretzat. Espero Marilu, ez zirela sobra gaitzitua, eta prestirela borrokatzeko, eta beraz segidan, desafio berria Baionan. Lekukoa! Arraintzari bat. Bai! Buru bat! Ziklop! Ziklop! Ez! Anoa ditza da euskaraz. Inglaterrako bandera. Eta, nara ditzen da, itxoin, euskalmeteorologia.com. Nor da pertsonai hori? Esku bat, altsatzen duena. Gurina! Lekukoa! Auto bat? Bai, nasik. Kamioi bat? Bai, korrikaren kamioia? Intxalada? Gazteru bat? Zer da hori? Norbait ezagutua? Zen Jean-Lassalle. Kamiona? Haikako kamiona, korrikako kamiona? Bai, korrikako kamiona. Arrantzari bat. Eskualduna? Eskualduna baiten dara, eskoaren baiten da? Aplikatu. Zer da hori? Lachtaro! Hau bat? Bai, ebe. Hau bat? Ikurina haua, zer da? Ikurina haua? Zagit, gora euskaleria? Ez! Euskara? Zerri bat? Txerri bat, gizon txerri bat? Sukaldaritza? Salda? Salda? Eskualdun bat, bere sudur handiekin? Aplikatu! Batxuri, patata salda. Batxuri salda. Zerbait urean joaiten dena? Zerbait urean patata? Ez? Karrota? Zer usaintzen du biharnes bat? Bai! Biharnes bat? Lasal! Beraz, azkenean bukatu dugu gure desafioa. Bat, Baionan Marilurekin eta bestea Angelun Txominekin. Biek biziki ongi marraztu duzi, ahigarriak izan ziste zinez. Modomea, Marilu zure naia etzen bortxaz hiper erreaktiboa. Zuk Txomin ere atxeman duzu katxalin bat hori da? Bai, hori da, atxeman dut katxalin bat, eta salbatu nau, zenta gero nahi nuke pixkat zuzendu zure Rana Lukas, erten zinuelarik biziki untsa marraztu ginuela, ene aldetik dudarik gabe, ikusi ze hitzak asmarazi dituztan, bestaletik aldiz Marilu urruntzinen ene mailaz. Horioan, galtzen badut desafio hortan, eskandalo bat laike, ados, horioan, utziko dut, gero emaitzak ektera, ez dakit batera ino zaintiren, baina, pentsatut aintzina eder bat hartu dutala desafio hortan. Mire esker, Txomin, eta zu, Marilu, ze pentsatzen duzu nola bizi izan duzu desafio hori? Jadanik nire nahiarik buruz bota duzun kritika hori pixkat gaizki hartzen dut.
Jakizazu famili bikain bat girela den. Egia da hori de, ez da egten hori. Jakizazu gure familian denak bikainak girela. Biziki rekteboa izan da, salbu hitz bat, pixka bat komplikatua izan da. Tixana hitza benen, ez dugu tixana initz etxean guk bere ala baratzeko landareekin hitz emaiten. Patata gehiago baituzi ez? Patatak baitugu eta infusionak egiteko baratzeko landarea segidan erabeliatzen dugu, dukuk karratua marraztu dalarik. Ez du bortxaz ulertu beraz agian, enea izan da barkatu Pierre eta ez berea. Bo, bebikain, beraz, guai, erranen dauzet nork irabazi duen desafio hori. Kasu! Txominek, biziki tinko zen desafio hori, eta azkenan ara, Txominatera da ere. Beraz, segidan, hartuko dituzie zien hitzak. Beraz, Txomin. Bermatu. Bermatu hitza. Eta Marilu, zuri hautatzea hitz zail bat, aldiuntan hori da. Klaustrofobia. Bikain, bermatu eta klaustrofobia. Kasu, laster, finala izanen da larumatean, baina bitartean, bihar arte beste desafio batentzat.